Kaixo gaurko bidean youtuberi buruz itzen goizuet. Aldaketa bat egonda da youtuben eta interesgarri iruditu zait. E, Badak bezala edo askotan egin duten bezala, niretzako monetizaziorako minimoak dia bastante referentzialak e, komunitate bezala zer lortu e, planteatzeko, ez? Ez horren beste monetizazio beragatik baita ere kasu batzutan, baina e, garrantzitsua goiru zait, nik ulertzen dutela monetizazioerako minimoak diala plataforma horretan kontuan hartua izateko minimoak. De, eta nahi dut, nire izkuntzen aliketa e, kanal gehien egotea, Minimori pasatzen dutena Osa, kontuan argarri, kontxira itezkenak. Bueno, kontua YouTube aldatu ditula minimoak. Sortzaliak modu, e, modu goiztiarra an, e, babesten. E, hemen esaten du. <coughs> hemen esaten du. E, gaurtik hasita e, aukeragarri diren sortzaileak e, e, YouTube e, partner program uste dela era e, aurkeztu izango dira, presentatu izango dute bere, ez? egin alizango dute eskaria, e, eskaria. E, orain, minimoa bosteun e, arpidun eta hiru bideo publiko azken laro egunetan. Arkakuso, e, zu hortxe hortxe zaude, baina bideo nahi barrezu. eta hiru mila, mila, ikustaldi hor du e, azken urtean, edo hiru edo mila iso azken laro egunetan. Azken, e, osai, hiru e, ikustaldi e, kustaldi azken laro egunetan. E, partner hauek ez dute guztia eukiko desblokatu da, porque minimo bat da goda, helen bezala mila arpi edun, eta e, lau mila baina e, kanalaren, e, bueno, ki, e, ki membership ezak inola, kristosan, bardan, baina kidetza edo, hau da, e, Twitchen arpidetzea zana, baina YouTubeen ez dan arpidetzea, porque YouTubeen arpidetzea beste gauza bada, e, hori, E, batu zaitezke nola izateko kanalera, bai hori batu uste dala erabiltzen da nitza euskeraz. E, batu zaitezke kanalera, e, eta gero super dago zuzenean egiten dituzun, oza, zuzenekoak egiteko, e, super superstikerrak ere, ba, zuzenekoetarako, eta superthanks dala, ba, adibidez, bi bat gustatzen balin bat zaizu, e, mini donazio bat egin aldiozu bideo horri, e, ba, gustatu zaizulako, erabilgarri zaizulako, edo da nahi lako. Eta, bueno, membership hau izango zen, hilabete ero, ekiz diru ematea, e, ba, gustatzen zaizun sortzaliari. E, eta gero, bueno, sin e, salduko ituzte, salduko dute, e, e sea, utziko dute modu bat, saltzeko gauzak, neri hori, sin mas, baino nahu, zinteresgarri iruditu zaitu, egia zen. Porque adibidez e, Euskal Komunitetea ba goitua e, Twitchen arpietzen kanaletara, eta esaten, no, zure edukia guztatzen zaitu, abestuko zaitut. Eta nire oso interesgarri irutzen zaitu, baina nire in, interesgarri nahi zaitena da, e, jatxi dutela. Iru mila ordu behar dia, iru mila ikustaldi ordu nik e, e, bezala, nik dauzkat, egun da hogeita, zortzi edorlako zerbait, osake, iru milatik oso urretin hau, ez momentuz ez, ez, ez sartuko inolaz ere, Baita esan behar da, e, orain bertan ez dago la Euskal Herrian, e, hau, e? ez dute jarri Euskal Herrian, bueno, hemen dago la urtuta. E, orain dago, hemen jartzen du. Estatu batuetan, erresuma batuan, Kanadan, Taiwanen eta Ego Korean. Eta jungo da, pixkanaka zabaltzen mundu guztira. Osea, orain goz, ez, ez geha sartzen. Baina, neri iruditu zait, modu interesgarria, aitzaki interesgarria, porque, kao, lehen zegertan lehen eskatzen zuna zen mila, jarraitzaile. e, mila jarraitzale. mila jarraitzale. gauza irreal bada. Gaur egun. Oso kanal gutxik pasatu ezakete. Euskerazko oso kanal gutxik pasatu ezakete mila jarraitzaile. E, nere kasuan, hau egiten duten momentuan, uste Euskala unda berroita masei jarraitzale. Unda berroita maseitik mm, mila era, ezin daigo. Ezin daigo, azkar. Bosteun, Erresagoa da. Eta orduan nik proposamen badukat. Twitchen e, lortu genun, Twitchen zebilen jende guztiak minimoak betetzea, osea monetizazioaren minimoak gainditzea, eta hortik aurrera ia berak egiten zuen era, e, edukiaren arabera ba jendeak atxikimendu gehiago gutxiagoa dira eta orduan batzuk arpietuko dira eta bestatuko. Nere kanalean E, ez da horren beste agenda harpietu, baina beste, beste kanal batzutan bai harpietu jende gehiago. Vale. Orduan. Hau, izan daiteke, aitzaki interesgarria, esateko, ei, eta lortuko bagenu euskarazko kanal guztiek behintzat bosteun harpide dun eukitzea, irumila orduena agian zailagoa da e, kampaina bezala egitea, baina irutzen zait arpidunena errexea dela, eta horrek eukiko luke onura oso onbat bat denontzako. E, bosteun arpidun eukiko balitu euskerazko kanal bakoitzak minimo, egin golukena izango zen, kanal hori ikusgarriagoa izan, eta beraz, interes dukan jendearen errexeago iritsi alizatea, e, hori izango zen, e, kanalaren ikuspegitik. Baina e, ikuslearen ikuspegitik ikusgarriago eukiko zituen kanalak eta eukiko luke askoz eduki gehiago erres e, agertzen zaiona e, euskeraz. Meizki gainera, lortzen badagu, bosteun arpideun eukitza kanal bakoitzak, YouTubek ere askoz gehiagotan gomendatuko ditu euskerazko bideak. Orduan, e, ikusle militanteak eukiko luke euskarazko duki gehiago, sortzaleak, baitar militanteak, baina bueno, sortzaleak e, eukiko luke e, arrera hobea, suposatzen dut, eta eta ikusle randomak eukiko luke pos, gehiagotan agartzen zaiole euskarazko edukian. Eri, e, bastante plan honen e, iruditzen zaitu. Eta nola akit nik ze euskarazko kanal dauden. Zer non bauka tresna bat YouTube euskaraz ditzen dana. E, aplikazio ere dago, baina klar, aplikazioa honetarako mm, pixkatezkaz. Orduan, zer non ikusi honetan e, daude katalogoa eta zerrendak. Orduan, e, barkatu. <laughs> zerrendak eta katalogoa. E, orduan, katalogora jumarko gineateke, honea, eta hemen agertzen dira kanalak, bale? Bueno, nahi dutzen zaita hau errexena, egiteko. Eh, Orduan, hemen daude, euskerazko kanalak dauzkagunak topatuak. Orduan, juntzaitezkete zaitezkete eta esan dezakezue. Eh, lehen ikusiet, bat, ahi Gitarra euskeraz, lehen ikusiet. Vale. Eta jotzen zate honea, ematen diozue dozen bideori. Eta klikatzen dezue hemen, eh, izenean. ikusten dezue jartzen dula... Eh, ez dut ikusten. bi dabi arpide dun. Zortzireun dabi arpide Honek arpi beteak dazka... Beteak dazka. Bueno, eh, lagundu ezak beti lagundu ezak ezue. Eh, porque milara iristean, pues, gauza gai hau esblokatuko ditu. Baina... E, eh, Baina, gero adibidez... Arkakuso, juntzitezkete. Guardela. Etarka, dauzka, eta erkakusok dauzka irurun dago eta Ba, hau dago bastante gertu. Edo... Edo Andrea González. Andrea González de dauzka berreunda laro Orduan, juntzaitezkete ikusten, hauek dia bi, eh? Bi egonez lehen behiratzen batzuk, eta, pues, baina gero, adibidez, pues, adibidez dago truku Kau, batzutan lan gehiago da, batzutan gutxiago da. Triku xabi dauzka goita mazazpi Ni gomendatzen dizu gauza bat. Osea, e, norbaitek nahi balin badu hasi eta arpidutu kanal guztitera tera ez ale zer zertatzen. Baina, e, karo, horrek egingo du ateratzea edukipila bat ez interesatzen. Orduan, nik gomendatzen dizuet bereziki arpietzeko interesatzen zaizun kanaletara, baina arpietzeko. E, egin dezakezuen gauza bat, e, da, pues ari bidez, badago eduki bat, guapo iruditzen zaizuena, baina zuei konkretuko ez zaizuena interesatzen, pues igual bi alialdeo zue e, norbaiti. Nik usteet, lortuko bagenu kanpaina koordinatu bat e, egitea, lortezak egula errez, e, kanal hauetako askok, ez bada guztiek askok, E, bosteun arpi duen gain ditzea. Tan ikuste horrek, irikiko lukela beste ate bat, beste aukera bat, e, ba, ikusgarritasun aldetik asko erreztuko lukelako jendeak gauzak euskera topatza, eta eta gero baitare, e, ba, nahi dunak dedikatu, bueno, ez dakit profesionalki, esan nahi dekin euskeraz, baino nahi dunak, e, diru irabazteko egin bideoak pues, aukera euki dezala hori e, ere egin alizateko. E, porque bestela gertatzen, gertatzen dana da, e, diru irabazten saiatu nahi dunak, ez bali madu lortzen euskeraz, e, askotan e egiten duna da, ba, gaztelera jo. Asko zobeto, euskeraz sortzen baitugu baldintzak, baina bueno, hori e, norberen kontu. Eta ekstra bestela e, ez dakidan ez noiz em, jarriko dian e, bueno, bueno, e, kanarera batzeko gauzak eta hori noiz jarriko dian entzako Euskal Herrian e, eskuragarri komentatu nahi izu eta hu. E, Neri irutzen zait bosteunena dala interesgarria ikusgarritasun aldetik bakarrik ja interesgarria dela. Baina norbaiten e, asmoa balin bada sortzea zerbait dirua ateratzeko hortik, osea edukia sortzen e, dirua ateratza naiz eta psikologa ordaintzeko izan, nere nere, nere, nere momentu honetan, oza, nire momentu honetan e, edukia euskaraz egitetik bizitzea baino, psikologa ordaintzeko ematea. Horrekin, ni pozik nengoke. E, eta, bueno, pues adibidez, E, neri oso interesgarri egiten zait, kofi egiten da paginauta. E, pagina, Ota kofi, e, kofi egiten duna da kafea simulatu, vale? orduan. E, o, oh, gustatzen zaizuk egiten dezuna, kafe bat ordainduko dizut. izut. Ant, osa horrelako zerbait da, vale? eta orduan, e, mikronazioak dia, iru, iru euro... Iru eurokoak, eta ez dakit, e, bai, ustez e, aldatu egitekeela eta jarrizak ez pentsatzen dut batekoak ere jarri itezkela. Eta hori, pues, e, kofi bezalako sistemak daude, zeintzuekin, bueno, pues, egin dezake zuen zuen kanala, eta eta hartu ditzake zuen jendearen kafeak. E, nik bat bakarikan hartuet, eta amak bializian, porque <laughs> nahi nun probatu, ver, funtzionatzen zuen, baina egia esan eri palo asko mateit, oza, nik hau oain esango, eta zein hitz esango, oza, ez zu jakingo ez zontaz. Eta egin dezakezue, E, kafea e, behin eta hilabetero. Osa, orduan, arpidetzaren funtzioa hemen ere bete daiteke norbaitek nahiko balu. edo e, norbaitentzako hori zentrala balitz, edo proiektu bat egiteko e, finanziazioa garrantzitsua balin bada, pues horrelako gauzak ere egin daitezke. Ez da derrigor YouTube-etik hartu behar. Baina, berriz diot, bosteunera iristea interesgarri irutzen zait, arrazoi asko baino baina e, arrazoi oso garrantzitsu bat da ikusgarritasuna onditzen dula. Osea, e, bideo bat egiten dezunean jende gehiago iritsiko zaiola, eta e, euskaraz gauzak ikusi egin ditunak, eukiko dula aukera gehiago, bai e, konstienteki jarraitzen dulako, bai erresiago aterako zaiolako, jende gehiago iritsiko zaiolako zuke egiten dezunean bideo bat, hori tamar baituzu, askoz eh, eh, zabalpen eukiko du. Eh, bosteun baituzu, askoz probableagoa da interakzioak egotea, eta orduan, eh, eh, ba, jende gehiago hori baina berriz diot, interakzioak egoteko interesatzen zaion jendeak jarraitu behar du. Orduan, animatzen zaituztet, rastreatzera hau. Osa, rastreatu. En kanal asko haude. E, esan da, esan da, zerrendetan ez daudela kanal guztiak katalogoan bai. Osa, hori da, bai, bai. E, Hemen daude kanal guztiak. Rastreatu. Rastreatu eta arpietu guztatzen zaizkiztuenetara. Eta hori, ea lortzen dugun, ez dakit, zer, udaran? E, aliketa kanal gehien bosteun, e, bosteuneko munga, muga pasatzen, oso guai hongo Ez dakit, hau da nire proposamena, e, ez bezala oso, oso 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 espresa, porque atzokurritu kurritu zitzaian ikusten bi bat YouTubekoa kontatzen zuen hau, ez nekina, atzorarte. Diruin ez orain dela aste batzuk jarri zuten, aldaketa hau, baino ni atzenteratu nintzen YouTubeko bideo random baten. Asi que hori, e, abertze Ea, ea gustatzen zaizuen, eta ea asten gehan pixkanaka e, arpietzen kanaletara. E, jarriko izkizuet behian, erabilituan linkak, bueno, kofirena ez, jarriko izkizuet behian YouTuberena, et, YouTube euskeraz, eta aia bale? E, eta hori, e, ordozko azuekan alpila bat, eta arpietu, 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 arpietu nahi ez duenetara, eta hori.